Kaixo egunon, ikasleen gaitasun digitalak sustatzerako garaian, 5 atasa garatu ditugu. 6 atasean bilaketak, atasean ikasleak bilaketak egoki egin ditzaten, zer da gateway industrial bat erronka planteatu du. Erronka honetan, 3 galdera hauei erantzun behar zaie. Zertarako erabiltzen da gateway industrial bat, argazki esanguratsu bat lortu, eta zerrendatu merkatuan dauden 3 gateway industrial. Lortuko diren gaitasunak 4 izango dira, bilaketa eraginkorrak egiteko gaitasuna, emaitzak euskaraz lortzeko gaitasuna, hitz-gakoak erabiltzeko gaitasuna eta formatu desberdinetako dokumentuak lortzeko gaitasuna. Erronkak 5 urrats izango ditu, 3 galderak erantzuteko bilaketa egin, aztertu, emaitzak itzuli, aurkezpen dokumentu batean itxatzi eta emaitzak publikoan aztertu. Evidentziak lorpen adierazleak finkatuko dizkigute, eta jarduera hauen azalpena eta demoralizazioa ondoren ikus dezakezue. Tresnak eta baliabideak ere bai, labordutako lan izango da. Jokabide arauei dagokionean, zer eraikiko da Gabonetako parkean erronka planteatu dugu. Ikasleek 2 kolektiboei galdera hau egin behar diote. Zer eraiki nahi zenukete parke batean. 2 kolektibo horiek, bat Sarren Egoitzako informatikoa ataleko kolektiboa izango da, eta bestea ATBH lauko ikasle kolektiboa. Horretarako, kolektibo bakoitzarekin lan egiteko edo komunikatzeko tresna egokiak aukeratzeko gaitasuna izan behar dute. Horretarako, eta baita ere, kolektibo hauekin erabili beharreko komunikazio arauak aukeratzen jakin beharko dute. Komunikazio tresnak eta arau egokiak erabiltzeko identifikazioa egin ondoren, erabili egin beharko dituzte. Erronkak 4 aurreko urratsak izango ditu, eta evidentziak lorpen adierazleak lortuko dizkigute. Komunikazio tresna egokiak aukeratzea lortu du, komunikazio arau egokiak aukeratzea lortu du, beharrezko eta egokia diren komunikazio tresna eta arauak erabiliz komunikatu da, eta norentzako direnaren arabera eduki dokumentuak aukeratu ditu. Azkenean, galdera horien erantzunak eduki dokumentu batzutan jarri, eta eduki dokumentu horiek ere kolektibo horientzat irisgarriak izan behar dute. Ados? Demoralizazio hemen dago eta behar dituzten tresnak eta baliabideak ere bai. 3. Eduki digital mota desberdinak. Aztertzeko eduki motak erronka planteatu du. Arduino batekin LED partiturka jartzen duen programa azaltzea, bai bideo formatuan, bai infografia formatuan, eta baita testu dokumentu formatuan ere. Honekin, ikasleek 3 gaitasun horiek lortuko dituzte bideo formatuan, infografia formatuan eta testu formatuan, gaiak sortzeko gai izango ditu. Edukiak sortzeko gai. Evidentziak lorpen adierazleak emango dizkigute, eta erronken urratsak eta azalpenak eta demoralizazioa ondoren txertatu ditu. Azkenik, 6 atasean, arazo teknologikoen aurrean ebazten jakiteko gaitasuna lantzeko proiektorea erabilia erronka planteatu dugu. Ikasleek VGA irtera duen eramangarri bat proiektore, 2 proiektore aukeran dauzkaten 2 proiektoretara konektatu beharko dute, bietatik batetara. Proiektoren konexio motak identifikatu beharko dituzte, bideo interfaz egokia aukeratzeko gai izango dira, merkatuko bideo interfaz bihurgailuak erabiltzeko gai izango dira, eta egokienaren bideo interfazea konfiguratzeko gai izango dira. Erronkaren urratsak emango dira, evidentziek lorpenak emango dizkigute, eta azkenik, jarduenen azalpenean, nola egingo duten bilaketa, nola egingo duten konexio moten bilaketa, nola egingo duten bihurgailu moten bilaketa, nola konektatuko dituzten ordenagailu eta proiektorea, eta azkenean nola konfiguratuko duten bideo irteera aipatzen dizkizu. Ados? Honera ba, ikasleen gaitasun digitalak sustatzea bideoa amaituko du.